Arratsaldeko 3:46 minutu igandean amaitu zen Binakako txapelketa nagusiko final laurdenetako ligaxka eta gaur ekingo zaie playoffei, baina aurretik errepasa dezagun Binakako txapelketa nagusi honetako final laurdenetako ligaxkaren sailkapena. Gogora ezagun guk txapelketa hasieran sailkapen bat egin genuela, eta orain benetan gertatu denarekin, Errealarekin alderaketa egingo dugu eta horren baitan aztertuko dugu bikote bakoitzak txapelketan zehar izan duen jarduna. Beraz, sailkapen Erreala erreferentzi moduan hartuta, guk bikote horiek ze postutan ikusten genituen aipatuko dugu. Lehen postuan Laso eta Albizu geratu dira, guk 5. ikusten genituen. Bere logika bazuen noski, azken finean Unai Laso itzuli berri zen, Lauterdiko txapelketa gogora ezagun zuela jokatu Bizkar eta Gerediaingo aurrelariak lesio baten ondorioz, eta Binakako txapelketa honetan itzuli zen, baina ziztu bizian sekulako erritmoan itzuli zen, ez zuen inork espero, bai paperona egin zezakela noski, eta gainera Albizu bezalako atzelari baldagun izan da are gehiago, baina hainbeste korainoko desberdintasuna markatuko zituztenik ez zuten espero. Oso ongi hasi ziren, hasieratik partidak irabazten, ongi jokatzen, Laso abiaduraz, pixkanaka erritmoa hartzen joan dela eta azken fase honetara zezen bat bezala, berez da zezena, baina zezen fisikoki behintzat zezen bat bezala iritsi da, abiadura eman dio pilotari tantoa bukatzeko erraztasunarekin, defentsan ere oso sendo, eta benetan lan aipagarria Unai Lasok egin duena, eta zer esanik ez Unai Jon Ander Albizuk uda nahiko gora beratxua izan du ataungo atzelariak, baina Binakako txapelketa honetara sasoi betean iritsi da, aurrelariak ere bermea eman dio, horrek lasaiago jokatzera eraman du, eta benetan lehen fase bikaina egin du eta merezimendu osoz iritsi dira final erdietara zuzenean, eta gainera lehen postuan sailkapen nagusian. 2. postuan Elordi eta Zabaleta ikusten genituen, eta halaxe geratu dira. 2. postuan geratu dira, iruditzen zait, naiz eta behar bada ez diren txapela irabazi zuten Elordi eta Zabaleta horiek beti maila ematen duen bikotea dela, esperientzia handikoa, Zabaletak orainik ere partida gehienetan dominatu du, Aitor Elordi esango nuke bereziki fin aritu dela, ez zuen uda erraza izan Maiabiako aurrelariak, Lauterdikoan ere etzen fin aritu, baina Binakako honetara oso ongi iritsi da eta maila aparta erakutsi du, naiz eta zenbait partida behar bada ez dituzten aurrera atera beharreko zenbait partida behar bada ez dituzten aurrera atera, oro har sendotasun handia erakutsi dute baita ere oso ongi hartzen dutela elkar, eta txapelketa bikaina jokatu dute oro har. 3. postuan Zabala eta Martija izan dira, Zabala eta Martija, guk azken postuan jotzen genituen, eta hauexek izan dira ezustekoetako bat. Azken finean, txapelketa aparta egin dute, ez ziren ongi hasi, Zabalarentzat gainera etzen bat ere hasiera erraza, Lauterdiko finala galdu berritan, eta ez dira sekula hasiera errazak izaten, final bat galdu eta hurrengo astean txapelketara sartzeko horietakoak, are gutxiago Zabalarentzat lehen txapelketa izan duela titular moduan, baina benetan Martija eta biek maila aparta eman dute. Julen Martijak ere beti gora egin du nabarmen, txapelketaren azken zatian erakustaldi joan da, aurrean pilota zuenean ematen, atzetik ere bikain eusten, sendotasuna erakutsi du Martijak txapelketa honetan, behar bada udan eta joan den urteko txapelketan ere falta izan zitzaiona, eta benetan maila aparta eman dute, baina aurrean ere noski maila hori emateko osagarri ona eduki behar duzu, eta Javi Zabala halaxe izan da. Sekulako maila eman du, inor gutxik espero zuen maila hau ematea Javi Zabalak bere lehen txapelketa honetan, asko sartuz berak irabazi nahi izan du protagonismoa, eta pixkanaka konfiantza hartzen joan da, eta puntuak pilatzen joan direnean, azkenerako 3. postu hori ere bere ganatu dute, oso postu garrantzitsua inolako zalantzari gabe Zabala eta Martijarentzat, eta playoff horietan merezimendu osoz izango dira. 4. postuan Altuna eta Ezkurdia ikusten genituen, eta halaxe geratu dira 4. postuan. Sufrimendua
izan esango nuke dela bikote honen hitza, azken finean bagenekien, ez dira bi jotzaile, gaur egun atzean jotzailea ez pasara dominatzea eta partidak aurrera ateratzea oso zaila da, baina okerrago ere izan zitekeen eta azkenerako laugarren geratu dira. Horrek esan nahi du txapelketan zehar sufritu dutela, zenbait norgehiagoka ere merezimendu osoz galdu dituzte aurkaria gehiago izan direlako, baina azken fasean esperientzia hori erakutsi dute. Zenbatetan egongo ote ziren profesional mailan Altuna eta Ezkurdia egoera honetan askotan, Jokin Altuna bai buruz-burukoan, bai binakakoan, beti askotan azken partida erabakigarria jokatzea egokitu izan zaio eta horrekin azkenean duen esperientziak ere asko egiten du eta Jaka eta Iztuetaren aurka zenbait unetan txapelketatik kanpo geratzeko zorian ere izan ziren, baina azkenerako ofizioz eta erakustaldia batez ere Jokin Altunak aurrean erakustaldia emanez partida aurrera ateratzea lortu zuten eta ondorioz hortxe laugarren postu horretan ikusiko dugu ea playoffetan zer gertatzen den bikote honekin. Bosgarren postuan Larrazabal eta Mari Ezkurrena geratu dira, guk lehen postuan ikusten genituen, txapelketa hasieran behintzat deigarriena edo altsuena behintzat oroar bikoteak hartuta altsuena Larrazabalek eta Mari Ezkurrenak osatzen zuten hori ikusten genuen, gauzak ez ziren oso ongi hasi beraientzat zenbat partidari eman behar izan dieten buelta, baina eman diete, horrek erakusten du batetik Mari Ezkurrenak partidaren fase batetik aurrera desberdintasunak markatzeko duena hala, eta bestetik Iker Larrazabali asko lagundu diola. Azken finean Ikerrentzat ere etzen ez da txapelketa erraza izan, norgehiagoka asko maldangora jarri zaizkia hasieratik, baina Jon Mari Ezkurrenaren laguntzaz eta bere grin horrekin ere, eta horrek Larrazabalen inguruan bikain hitz egiten du, grina baduela Ikerrek eta lehiakortasun hori hartzen joan dela, pixkanaka hori funtsezkoa baita goi mailan jokatzeko lehiakortasuna, bikotea osatu dute, azkenerako 5. geratu dira, baina zori gaiztoko amaiera izan du bikoteak, azken finean Jon Mari Ezkurrenari Amorebi eta Etxanon Elordi eta Zabaletaren aurka jokatzen kaioa ireki zitzaion, horrek zera eraman du, jada txapelketan gehiago ezin parte hartzera, Larrazabalek gero urrengo bideoan aipatuko du hau, baina Landarekin batera jokatuko du urrengo partida, eta urrengo partidak bat baino gehiago badituzte bederen, eta Jon Mari Ezkurrenarentzat kolpea, egungo azpitxapelduna da, atzelari azpitxapelduna, aurten ere bikoteak oso itxura ona zuen, bazirudien maila honetan jarraituta behintzat finalerako hautagai nagusietakoak izan zitezkeela inolako zalantzari gabe, baina pilotan xehetasun txikiek askotan erregulartasuna baino gehiago balio dute, eta kasu honetan xehetasun txiki batek, kaioa ireki izanak, xehetasun txiki bezain handi batek, kaioa ireki izanak Jon Mari Ezkurrena txapelketatik kanpo utzi du zoritxarrez, eta hemendik noski animoak berehala berreskuratu eta mailarik onenera itzultzen den ziur hala izango baita. 6. postuan azkenerako Jaka eta Iztueta geratu dira, guk ere 6. ikusten genituen, oro har txapelketa nahiko gora beratsua egin dute, baina txapelketa ona era berean. Iztueta joan den urtean Lasorekin txapelketa handia jokatu zuen, aurten beste esperientzia batekin, beste heldutasun batekin ere esango dugu hartuko zuela txapelketa Tolosako atzelariak, eta Jaka fin aritu da, egia amaieran apur bat gehiago kosta zaiola, baina oro har tantoak amaitzerako garaian eta abiadura eta sartzeko garaian oso fongi aritu da, Iztuetarekin ere hartu eman ona izan du, hori funtsezkoa da, bikoteek elkarrekin hartu eman ona edukitzea, eta azkenerako 6. postu horretan, playoffetan izango dira, 2 partida jokatu nahi badituzte, 2 irabazi beharra dauzkate, hori txarrena, baina bikote honek horretarako hala badu eta ea zer gertatzen den. 7. ikusten genituen Artola eta Imaz, eta halaxe geratu dira. 7. postuan, iruditzen zait Iñaki Artolarentzat ez dela txapelketa erraza izan,
txapelketaren azken zatia batez ere azteko modukoa, lesio joan da Iñaki, berriro ere iraganeko mamuak torri zaizkio, Peñak hainbatetan jokatu behar izan du bere lekuan, eta Iñakirentzat ames gaiztoa izan da txapelketa amaiera hau. Hasieran ongi hasi ziren, Iñaki bizi ikusten genuen, jokatzeko, tantoak amaitzerako garaian ere erraztasunarekin, motivazioz, baina azken zati honetan aipatu dugu moduan lesio, bigotea osatzerik ez dute izan, Peñak behar bada Imazekin jokatzeko baldin eta zein bikote duten aurrean ez daukate 22 iristeko gaitasun hori, inondik inora ere, eta ondorioz, alaxe, 7. postuan geratu dira, txapelketatik kanpo, kolpea bai Artolarentzat, baita Imazentzat ere, Anderrentzat esango nuke beste modu bateko kolpea, azken finean badakigulako zenolako pilotaria den, zenbat bi final jokatua, beste hainbatetan final erdietan sartua, eta hemen final laurdenetako ligaxkan zuzenean kalera joatea Anderrentzat ere kolpea da, baina orain beste gisa bateko partidak jokatzea egokituko zaio, esate daterako oso partida polita izango du, larun batean Azkoitian Zubizar eta laugarrena debutariaren bizkartzain moduan, eta ikusiko du ze maila ematen duen hemendikan aurrera Oiartzungo atzelariak beste atzelari batek, kasualitatez, txapelketan jokatuko du bihar Amorebi eta Etxanon, Una Islandak. Eta azken postuan Peio Etxeberria eta Rezusta geratu dira. Hauena, harrigarria izan da, hasieratik okertu zitzaizkien gauzak, zenbaitetan ongi jokatuta eta partidari buelta emanda eta partidan sartuta, baina 22 iristea kosta zaie, dinamika txarrean sartu ziren hasieratik, eta horrek noski mentalki eragin egiten du. Eta azkenerako 2 puntu besterik ez dituzte lortu, pena azkenean bikote handia osatzen baitzuten, baina aurten ez dute osatu, Peiorentzat ere kolpea logikoki, lauterdiko hain ona egin eta txapela irabazi ostean binakakorako ere ilusio izango zuen, baina denera ezin da egunean eta fin iritsi lehen partida galdu egin zuten azteko moduko partida jokatu zuten Altuna eta Ezkurdiaren aurka Logroñon 5ean, eta hortikan aurrera ez diote horri buelta eman, partida oso gutxi irabazi dituzte, eta ondorioz azken postuan geratu dira. Hauxe beraz, txapelketak eman duena, ondoren beste bideo bat izango duzue, kasu honetan, Binakako txapelketa nagusiko kanporaketetako atarikoa eta pronostikoa.